Elkarrizketan, Ainhoa Aurien eta Goiat Labandibar. Biona eta elkarrekin. Bueno, portadari buruz pixkate hitz egiteko, izaten da liburutik lehenengo ikusten den gauza. Esango nuke lehenengo izaten dela portada, gero kontraportada irakurtzen da, ni behintzat hola egiten dut, eta gero igual horriak pasatu ez da. Zure portadak, bueno, badauka pintura klasiko baten traza bat, Jainkoa eta Adan, elkar ikutu nahian, baina ikutu ezinik, eta kuriosoena egin zaidana da, pintura klasiko horretan, badela Jainkoaren atzamarra luzatuta agertzen da, eta Adanen atz muturra agertzen da pixkat okertuta, eta hori omen da gizakiaren aukeramen askearen ezaugarria, hau da, gizakiak atza luzatu nahi badu bakarrik ikutu ahalko du Jainkoaren atza, ezta? Eta ematen du hemen eskuen itxuragatik, pixkat inbertitu egin duzula hori, eta ez dakit hemen lehendakariaren edo aitaren edo Jainkoaren eskua eta alabarena, edo ez dakit nola diseinatu duzun portada, ez dakit zenbateraino izan duzun zuk esku hartzea hemen, baina niri, atentzioa handia eman dit honek. Bueno, berez portadan diseinatzaile batek egin du, nik bai izan dudala, iritzi emateko eta aukera, eta eman dut. Eta hala ere oso interesgarria da zuri entzutea hausnarketa hau, ze aipatu duzu aita Jainkoa eta alaba, nik esango dut gehiago dela aita jainkotua, eta aita Jainkoa baino. Baina bai, hor badago urruntze bat, fisikoa baino baita ere adierazten duena beste urruntze mota bat ere. Esango nuke barruan aurkituko duenaren aurrekari esanguratsua dela, bai irudi aldetik izenburuaz gain irudiak ere asko ematen dula. Eta zurean berriz, 100 zaldi trostan, baina ez dago zaldirik azalean eta aldiz euliak, bai. Hori ere izan zen diseinatzailearen ideia, nik ere lagundu nuen, baina nire buruan bazegoen 100 zaldi trostan, eta uste nuen zaldi batik egon behar zuela portadan, eta gero diseinatzaileak esan zian, baina gero ez dago zaldirik liburuan, ez dago, badaude zaldiak, baina ez daude zaldiak bakarrik. Eta berak egin zuen portada proposamen hau, eta asko gustatu zitzaidan, uste dut, ondo hartzen duela ere liburuak kontatzen duena, ez? Badelako eulien zinta, badelako baserrietako oso elementu bereizgarria, eta gero atzean ikusten dena izan daitekelako hiri bat edo argi batzuk ikusten dira, eta pixkat dualismo horretan mugitzen da liburua, eta hortik sortu zen portada hori. Eta izenburua, azken finean ipuin liburu bat da, ipuinetako baten izenburua eraman duzu, sarrerara. Akaso horietan novela bat izenburu bat jartzea, akaso errazagoa da, ez, osotasun bat aizarelako jartzen, baina ipuinetan izan daiteke orokor bat edo zuke hartu dezun erabaki hau. Zergatik 100 zaldi trostan eta ez beste edozein. Lehenengo ipuina izan zelako, idatzi nuen lehenengo ipuina izan zelako, eta ipuin horretatik abiatzen direlako gainerako ipuin guztiak, eta gero, proiektu honen, ez dakit, leitmotiv bat izan delako 100 zaldi trostan, eta hor izan dudan gauza bada, gero sonoridade ona zeukala iruditzen zitzaidan, baina gehien bat izan zen, igual aipatu zu ipuin liburana, ipuin liburu bat eta novela bat dauzkagu hemen esku artean, baina esango nuke izan zitezkela alderantziz ere, ipuin liburua da hori, 7 ipuin dauzka, baina baduka novela traza handi bat, ipuinak euren artean lotuta daudelako, personaiak errepikatzen direlako, ardatz bat dutelako, eta igual guzti hori ardazten duena bada titulua, ezta? Eta titulo hori daraman ipuinak ere ematen dio, unibertso bat sortzen dut, eta unibertso horretatik jaiotzen dira beste ipuinak, ezta? Eta zurearen kasuan, pixkat, ipuin bilduma novela horrekin ari garela, novela da zurea,
baina esango nuke izan zitekela ere, bueno, ez dakit ipuin liburu bat igual ez, baina badauzka kapitulo oso ondo bereiziak, ez? Badago etxean, beilatokian, hilkaperan, biran, ekitaldian, menditontorretan eta biharamunean, ez da? Oso denbora kronologikoki oso denbora laburrean gertatzen da novela guztia eta oso argi daude bereizita momentu bakoitza, ez? Bai, hala da, ni gainera esango nuke ipuingintzatik natorrela eta niri asko gustatzen zen genero literario bada. Baina, kasu honetan novela bat atera zitzaidan, baina bai oso argi neukala azken finean kontatzen du aita baten heriotzaren agurra, horren kontaketa da, eta oso argi neukan niretzako ere mentalki bat zeuden banatuta momentuak lotuta daude espazio fisikoekin ere bai, horrek ere momentu bakoitzean protagonista den alabari ere kontestu bat ematen dio eta kontestu bakoitzak edo egoera bakoitzak ere bere bizipenetara, bizipen desberdinetara eramateko aukera ematen zaio edo ematen dio. Eta ez nuke esango kasu horretan oso ipuin gisa irakurri daitezkenik, ze osotasun bat beharrezkoa da ondo ulertzeko, baina bai egia dela momentu bat bukatzen denean, daola haustura bat eta beste bat hasten dela zerotik bezala. Bai, interesgarria iruditu zait hori, ze uste dut, interesgarria iruditu zait ere, justu bi liburu hauek jartzea elkarren parean, hain zuzen ere horregatik argi dagoelako ze generotan kokatzen diren, baina momentu batean difuminatu ere egiten dutelako, edo egiten dituztelako genero horren arau ertxatzaile batzuk, ez? Eta pixkat hortik eskapatzen direlako, eta horregatik interesantea iruditzen zait ere, justo bi hauei buruz aritzea. Nik uste dut gainera badagoela beste puntu bat ere, nolabait, ez dut esango parekatzen dituena, ze oso desberdinak dira, bai kontatzen dena, bai kokapenak eta bai kontatzeko moduak eta guzti hori, baina nik zure ipuin liburu honetan ikusi dut, eta zuk ere aipatu duzu lehentxeago ez, dikotomia batean dauden pertsonaia girela ez, bai momentu, toki, izateko modu hor daude ez, bi gauzen artean edo bi momentu, bi tokiren artean tokia bilatu nahian edo olako zerbait, eta nik uste dut neurri batean hori ere liburuan ere badaola. Eta ordan bada beste, ez dakit, elkarrizketan edo jarri ditzaken beste elementu bat. Ondo. Bueno, igual protagonistari buruz edo hitz egitearren, ez dakit protagonista argirik dagoen eresia honetan, edo igual bi protagonista handi dauden, edo, ez dakit, nire ustez Tala da protagonista, eta ez dakit, Tala esaten badizut zer datorkizun, edo, igual zurezat ez da protagonista, ez dakit hori nola... Bai, niretzako Tala da protagonista, eta nik Talari eman diot hitza, azken finean hau bere bakarrizketa moduko bat da, edo bere hausnarketak dira. Badaude hor, beste pertsonaia gehiago, eta badago novela guztia zeharkatzen duen, eta novelari abia puntu ematen dion aitzaki bat, dela Talaren aita, Talaren aitaren heriotza. Bere aitak duen ezaugarri berezia edo esango genuke dela, gizartearentzako heroi bat edo heroi bat baino gehiago, erreferente handi bat, kasu honetan distopia, utopia, ez dakit nik zientzia fikzioa, hau ja aitzaki bat izan da, beste gauzatzu kontatzeko, Euskal Errepublika, balizko Euskal Errepublika independente bateko lehenengo lehendakari izantakoa da bere aita, eta haren heriotzak, hasten ditu, azken finean da gizarte bati begiratzeko aitzaki bat eta hausnarketa batzuk. Erabat dago presente, aita. Erabat hitz egiten da berari buruz eta oso presente dago, baina nik Tala nahi nuen protagonista izatea, eta gainera niretzako Tala da
kariñoz sortutako pertsonaia bat, eta, bueno, idazleak norbaiten alde egin badu liburu hontan, talaren alde egiten du, eta kariñotik eraiki dut bere pertsonaia, eta ni nahi dut irakurleak esatea ze maja dela, ze arrazoi du. Eta nik zuri Irene esango banizu? Niretzat, Irene esango nuke, lehen ere aipatu goz, ipuin liburua pixka novela traza duena, eta personaje batzuk errepikatzen dira ipuin diferentetan, eta horietako bat da Irene, ipuin batean protagonista nagusia dena, eta besteetan ere protagonismo desente duena, gehienetan behintzat. Eta niretzat Irene izan da, ipuin liburu hau ardazteko elementu bat. Ipuin liburu honi, ez dakit, pixka sostengatzeko edo historioa sostengatzeko elementu bat eman didana, baita ere izan zelako hasierako lehenengo ipuina idatzi nuenean sortu zen protagonista, eta gero Ireneren bizitzarekin, Ireneren bizitzako elementuekin edo Ireneren uniberso horretako beste elementu batzuek zeukaten garapen propio baterako aukera, eta orduan garatu ditut bestelako ipuinetan, ez? Eta igual horietan batzuetan Irene agertzen da, edo beste batzuetan ez da agertzen, eta agertzen denetan batzuetan agertzen igual bigarren mailako personaje bezala, edo orduan pixkat Irene izan da guztiari olako borobiltasun bat, edo gutxienez lotura bat, edo ardatz bat eman diona. Eta ez dakit, igual kariñotik hartu dezala irakurleak ere Irene, ez dakit, nahi saiatu ematen, uste dut gehiago, Ireneren personalitatean baino gehiago sakondu dudala bere egunerokotasuneko praktiketan edo gertatzen zaizkion gauza batzuetan, ez? Ez hainbeste berak daukan izaeran edo, baizik eta gertatzen zaizkion gauzekin nola eraikitzen den identitatea, harremanak nola eraikitzen diren, eta gero egia da, Eresiaren kasuan, tala dela liburu guztiko protagonista, ez? Eta gero ipuin liburuetan eta ipuinen kasuan, luzeraz ere protagonismo txikiagoa hartzen duela. Orduan, uste dut Irenerekin konektatu dezakela irakurleak, baina konektatu dezakela ere dauden beste pertsonaia batzukin. Neri gero, irakurtzen nintzenean euntzaldi trostan, atentzia eman didan beste zerbait da, sentsorialki behintzat badula usaimenetik asko. Eta uste dut egunerokotasunean edo gure bizitza erreal honetan, ahaztuena edo baztertuena dagoen zentzumena dela, eta aldiz euntzaldi trostaren askotan usaindu egiten zela, giroa. Bai, usainari eman diot, garrantzia berezia, niretzat bazelako edo badelako identitatea eraikitzen duen zerbait, ez? Bai norberarena, baina batez ere, uste dut zuk ere aipatu zen idala, nola personaje asko baduden etxe bila edo babes bila, eta pixkat usaina ere lotzen nuen horrekin, ez da? Azkenean usainak norabaitera eramaten zaitu, edo etxean sentiarazten zaitu, edo badauka gaitasun hori zerbait sugeritzekoa, ez dena bat ere fisikoa, eta hori interesatzen zitzaidan identitatearen eraikitzaile bezala. Eta gero, ipuin batean ere aipatzen nuen, eta ez denez gauza material bat, eta igual zentzumenak ere ez dira beti materialak, baina bai sostengatu daitezke materialtasun baten ez, baina usainena, esaten nuen eske benetan zalantzan eukan nora juten diren usainak desagertzen direnean, eta ez dut hor ipuin batean aipatzen dela hori, benetan kezkatzen ninduelako edo, ez dakit, kezkatu edo bai, bazelako harreta ematen zidan gauza bat, usainak desagertzen direnean, ez da, edo egurazten duzunean gela bat, eta usain bat desagertzen denean, usain hori nora joan den, eta, ez da, pixkat horrekin usainekin eta nahiko, ez dakit, obsesiboa edo, gustatzen zaizkit usainak eta horren inguruan pentsatzea, eta baita ere, giro bat sortzeko eta giro batera eramateko, eta kasu horretan batez ere baserriko giroetara eramateko asko baliatu dut usaimenarena, eta intentzioa izan da gehien bat irakurleak giro horretan barneratzekoa, igual usainen bidez edo
usainen bidez errazago izango delakoan giro batera sartzea, ez? Eta, bueno, pixkat, berezitasunez edo ari garela, niri gauza asko ditu didate harreta hemen zure liburutik, baina horietako bat izan da, personaien izenak. Ze iruditzen zait, liburuan dauden personaien izenen euneko 80% direla, ez dakit, purismo bat badarien izenak edo, ez dakit nola aukeratu dituzun personajen izenak? Ba, normalean nik nire sorkuntzetan nahiko aleatorioki jartzen ditut izenak. Hartzen dut saskako egutegia eta hortik ateratzen ditut normalean. Baina egia da liburu honetan izenak batzuk behintzat oso ongi edo propio aukeratu ditudala. Esan dugu alabak edo pertsonaia nagusiak Tala duela izena, niretzako Tala diez ez da ohiko izen bat, eta nahita bilatu nuen ohiko izena etzen norbait, baita ere nahi nuelako ez inork norbaitekin identifikatza. Zen nik burutan ez dut izan pertsona konkreturik hau idazteko garaian, eta orduan ez duen nahi identifikazio hori edo ahalbidetu zezaken izen bat edukitza protagonistak. Baina aldiz, adibidez, aitaren izena bizenak, bai direla nahita sortutako kombinazio bat, Agirre du abizena, baita ere ohiko abizen bat izateaz gain, ez euskal ohiko abizen bat izateaz gain, lehenengo lehendakariaren abizena ere bada, orduan egiten dio horri oihartzun bat, Aitzol du izena, Aitzolek ere badu bere karga historikoa, orduan aukeraketa horiek nahita egintakoak izan dira. Nahi nolako jolastu, ez dut esango, ez da purismoa den, tradizioa den, baina, bai esan nahi bat baduten zekin, eta oihartzun bat dagoeneko baduten izen edo, izen, abizen, eta za horiekin. Esango nuke, zure liburuko personajen izenek ere badaukatela liburuak berez ere baduen umore edo ironia edo sarkasmo punto horretara ere eramaten dutela personajen izenek, eta pixkate borobiltzeko edo hau esango nuke umorea eta ironia, sarkasmoa daudela, baina sakon-sakonean politikoki oso kokatuta dagoen liburua dela, ez dakit, zaintza asko agertzen delako, lidergo maskulinoak, erreferente maskulinoak, badaude hor, hainbat kokapen politiko zehatz batetik garatutako ideia batzuk, eta gero hori umorearekin eta uztartuta, eta igual berriro irakurriko dudala liburua, ze oso ondo pasatu dut. Pozten, ez?